Bermeoko txosna batzordeak uda txosneroa programa aurkeztu du. Herriko jaiak eredu eta molde berrietara moldatuz, uda guztirako antolatu ditu txosna batzordeak ekimen eta emanaldiak. Uztailaren 3tik abuztuaren 28ra bertsosaioa, kontzertuak, mikroantzerkiak zein familia jinkanak izango dira Bermeon, aforoa kontrolatuta izango da eta sarrerarekin. Egitarau desberdina, zabala eta denetarikoa prestatu dute Bermeoko txosnek. Bermeoko txosna batzordi gara, eta gauz, prentzaurreko txue muten. Egoera berria dela eta Bermeoko txosna batzordiak uda txosnero programa aurkezten dau aurten. Orain arte, ezagutu dugun herriko zai eredua egoera berrietara moldatu behar dugu. Egitaraua, uda guztira zabalduko da. Herrietako eragile eta udalek kultura sustatzeko baliabideak dauzkatela uste dugu. Eta hori aintzat hartuta, ezin ginen eskua geldi geratu. Osasun segurtasun neurri guztiak kontuan izanik, udako hileetan zehar luzatuko da egitaraua. 15ero, ekintza kulturalak edukiko duguz, ereko gune desberdinetan, eskola publikoan, bastarren, ustaiak iruko, iruan, zirku baiatea ikuskizuna eta bertso saioa, ustaiak 17an eta 31an kontzertuak. Zua, Zara Zozaia, Idoia Osurmendi eta Keu, Aimar eta Pablo Nogoa. Eta gaztentxoentzako prestatutako jinkana ekintza be parte izango da. Osasun aurria direla eta aforoa kontrolatzeko eginkizun bakoitzak baino egun bat lehenago sarrerak zabalduko dira. Frontoia eta Kabizen. Sarrera bakoitza 3 €tan eta borondatea gehiago. Txosna batzordeak argi daukagu sarrera barik ezin dela urrengo urteetako ekintzak aurrera eroan. Uda txosneroa, herriko jaia.